Keixo, egunoi, ondo entzuten diatzue, bai? Ongi etorri eta mi esker gurekin izateagatik. Gaurko solasaldian gure enpresen eta erakundeen egunerokoa baldintzatzen duen gakoetako bati helduko diogu, geopolitikari, eta hain zuzen ere, tentsio geopolitikoen gorakadak eragiten duen ziurgabetasunari. Eta eskuartean dugun hizketagai honen gainean, hausnarketa zabal bat egiteko, ikusten duzuen bezala, 3 gonbidatu ditugu gurekin. Arlo ezberdinetako profesionalak dira eta tira, aurkeztu egingo dizkizuet. Nire eskubian daukadanekin, Eki Atutxa, Deusto Business Schooleko ekonomia saileko koordinatzailea, irakaslea eta ikerlaria, ongi etorri. Eskerrik asko. Nire ezkerrera, Asier Aranbarri, Eusko Jaurlaritzaren berrikuntza sozial eta 2030 agendaren zuzendaria lehendakaritzan, eta Deustoko Unibertsitateko nazioarteko harremanetarako irakaslea ere bazara, ongi etorri zuri ere. Eta azkenik, Leire Mantisidor, Estelun Kapitaleko inbertsio zuzendaria, mi esker gurekin izateagatik. Tira, behin aurkezpenak eginda, aktualitateari estuki begira jarriko gara, eta zehazkiago esan da hasieran Trumpen politika protekzionistari, izan ere Europan atzera kontaketa betean gaude, uztailaren 9 arteko epea adostu zuten, Estatu Batuek eta Europar Batasunak gerra komertzialari irtenbidea emateko, baina oraingoz behintzat ez dute akordiorik iragarri. Bai ordea, orai egun gutxi Trumpek jakinarazi zuen Txinarekin aurre akordio moduko bat erdietsi duela, Pekini 155eko arantzelak jarrita eta Washingtoni 110koa. Eta, lehen galdera da, gerra komertzial horretan norbait garaie atera da, garaie bat baldin ote dago behintzat, ez dakit zurekin has gaitezkeekin. Oso ondo. Lehengo eskerrik asko gonbidapenagatik, nik uste dut horrelako gaietaz hitz egitea eta parte katzea garrantzitsua dela. Lehengo galdera erantzuta ez da erreza. Ez da erreza, ez da nork irabazi duen eta nor galdu hain modu zuzenean, ez? Arau ekonomikoak edo modelo ekonomikoak ikusten baditugu, efizientziaren kontrako neurri bat da, ez? Arantzelak ipintza eta horrek suposatuko duena da ekonomiaren hazkunde globala jeistea edo geldotzea, ez? Nik uste dut galdera harago eraman behar dela, ez? Azkenean, arantzelak merkataritza politika bat dira, eta historian ikusi dugu sarri, askotan, egon direnak herrialdeak hau egin dutenak, ez? Ingalaterrak berak industria iraultza baino lehen, eta baita ere Asiako lau tigre edo dragoiek, ez? Orduan nik uste dut egin behar dugun galdera kasu honetan, ez daukat erantzuna, ez dakigulako zer gertatuko den garbi, baina epe ertainera eta epe luzera jarri behar dugu. Nola izango diren herrialde hauek, eta beste herrialdeak ere bai, noski, hezkuntza politikak, industria politikak eta merkataritza politikak uztartzeko kasu horretan. Hor ikusiko da, sektore estrategikoak non geldituko diren, edo modelo ricardianoak esatu duena, abantaila komparatiboa nork izango duen estrategikoak moduan identifikatzen ditugun sektoretan. Orduan, hazkunde ekonomikoaren helburua bakarrik begiratuta, inork ez du irabazten epe laburrean.
Epe ertain edo epe luzera ikusi beharko da sektore estrategikoak non kokatuko diren, eta orduan ikusi beharko dena eta ez du jarraitu politika industrialak eta hezkuntza politikak baita ere arantzeletaz aparte. Zure kasuan, Asier? Ni egun zer baino lehen, eta eskerrik asko gonbidapen honegatik, plazer bada zuen artean egotea, gai hauetaz jarduteko, ezta. Ekik esanikoari jarraituz, oraindik marko handiago batetan reparatuz, nik uste hori egin beharreko ariketa badala, nik esango nuke mundu desberdin baten gaudela. Nik uste lehenengo konstatazio hori dela, ez? Orain arte ezagutu dugun mundua, azkenengo hilabete hauetan aldatu intzaigu. Eta orain arte ezagutu dugun mundua, azkenengo 80 urtetan ezagutu dugun mundua. Bigarren gerra mundu ostean mundu jakin bat antolatu zen, sistema multilateraletan oinarritutako mundu bat, horrek inplikatzen duen guztiarekin. Mundu mailako erregela orokor batzukin ere bai, naiz eta erregela orokor horiek betetzeko nahiko indar koerzitibo ez egon, mundu mailako erakunde multilateral horien aldetik, eta hor bereziki aipatu itzazkegu nazio batuak edo munduko komertzioaren antolaketa, besteak beste. Baina munduak gutxi grabera erregela orokor batzun baitan funtzionatzen. Eta horre nolabaiteko egonkortasun bat ematen zion munduari ez, bere osotasunean, naiz eta etzen egonkortasun perfektua, baina bagainik ion, etorkizuna nundik nora joan ziteken etorri daiteken, behintzat marko orokor baten barruan erregela orokor batzuk denok errespetatzen genitulako. Eta hori azkenengo hilabete hauetan erabat aldatu da. Ia bazetorren aldatzen aurretiaz, nik horra aipatuko nituzke nola ez bere garaiko duela urte batzutako krisi ekonomiko galantura, gero bestetik zer esanik ez pandemia eta horrek inplikatu duen dana, eta gero azkenik Ukrainiako inbazioa. Baina azkenengo argazkia da, aipatzen duten bezala, Trump estatu batuetan garaia izatea, eta hortik eratorri diran ez bakarri politika arantzelaria, baizik eta era guztietako politika. Ikusi besterik ez dago, aste honetan, egun hauetan bertan ere zeidan gertatzen, ez? Ze eskalada hartu dezaken, Oriente Ertzainak, Iran eta estatu batuen arteko gerra bat pizten bada horrek inplikatzen duen guztiarekin. Azkenatek geu ez gendun imaginatu egiten, duela oso denbora gutxi, Trumpek bere kargua urtengo urtarrilean hartu du, ez? Ordu mundu berri baten gaude, eta mundu berri baten jakin behar dugu jokatzen, eta mundu berri horrek ekartzen dizkigu arazo asko, baina bestetik baita ere, abaguneak ere bai, eta jakin beharko dugu, nora ez horren barruan mugitzen, ez? Eta hori ez dator oso bat, azken batean ekonomiak eskatzen duen egonkortasun horrekin, ez? Ze ekonomiak zerbait eskatzen badu eta garapen ekonomikoa zerbait eskatzen badu, bada egonkortasuna eta erregela batzuren baitan hazkunde hori gauzatzea. Mundu hori puskatu da. Eta hori jakin beharko du beste erregela batzuren barruan, beste markore baten barruan jokatzen. Orduan nire lehenengo konklusioa da, argazki hori pasa da, beste pantalla baten gaude eta beste mundu batetan gaude. Mundu nolako izango da, oraindik ez dakigu. Eta hori da, eratzen joan beharko gerana. Beraz, hor jakin behar dugu kokatzen eta hor jakin behar dugu jokatzen. Asko entzun dugu, Leire, ez dakit, baina zei iritzi duzu. Lehenik eta baina eskerrik asko hemen gaur izateko aukera emateagatik Estelun Kapital erakundeari. Eta, justo Asierrek esan duenaren hildora, ez? Azkenean gu private equity sektorean lan egiten dugunok, justo arlo ekonomikoan egonkortasuna bilatzen dugu, ze guk Excel proiektzioekin lan egiten dugu. Osea, imaginatu, oraingo egoera berri honetan, nola demontra egin behar dugun gure lana, ez? Ez balin badakigu zer gertatuko den, bihar eta etzi, eta, guk urte askotara begira egiten dugu lan, ez? Azken finean. Orduan, Asierrek esan duena, ez? Mundu berri honetara egokitu beharko dugu, eta, gero komentatuko dugu, baina bai guri iruditzen zaigu, eszenatoki desberdinak, egoera desberdinak planifikatu, eta egoera posible hoien aurrean zer egingo dugun, ondo pentsatuta, ondo erreflexionatuta, eta erabakiak ondo hartuta edukitza, beharrezko iruditzen zaigu. Tira, arantzelen kontu hor daukagu, aipatzen zenuen Asier ere, gatazka armatuen gorakara ere, Iran eta Israelen kasuan, baina saiatu gaitezen diagnosi zabalago bat egiten, zuen ikuspegitik eta kontuan izanik zein testu inguru geopolitiko daukagun gaurko egunean, zuentzat enpresek eta erakundeek zein arriskuri egin behar diete aurre gaur egun? Ez dakit zein ekasi nahi duen. Bai. Nik hori ez akademetik etorri eta beti egiten dut kategoriak sortu. Orduan, nik uste dut bai hemen, foro honetan interesgarria dela arriskuak kokatzea bere maila konkretuan. Arriskuak ziurgabetasunatetik datoz,
ziurgabetasunak makrojoera handi batzutatik datoz, ez? Orduan, etorkizuna ez dakigu zein den, niri kristalesko bola ateratzea ez zait gustatzen, baina badaude makrojoera batzuk, ez? Eta makrojoera horrik gutxienez euskal enpresak argi eukitea garrantzitsua da, ez? Nik esango nuke lehengo eta behin ja komentatu duguna, ez? Geopolitika eta geoekonomia, esango nuke zuzenan politika eta ekonomia, gero, ez? Hasierrek esan duen moduan, ez? Nazioarteko arauak nola dauden edo no kuestionatzen dituen gaur egun eta iraganean, gero badago klima eta ingurumena, ez? Makrojoera moduan, eta horrek sortzen dituen ziurgabetasunak, ez bakarrik arrisku fisikoan ikuspuntutik, ez Valentziako dana adibidez, baina bai trantsizioen ikuspuntutik ere bai, ez? Trantsizioak egiten ari gara, horrek araudi berriak dakartzka, eta, bueno, entitate finantziero asko ere horretan dabiz, ez arrisku klimatikoak euren erabakietan sartzen, eta hori guztia ere bai kontutan aukin behar da, digitalizazioa, beste makrojoera garrantzitsu bat, ziberseguritatea eta ere bai demokrazia nola afektatzen duen, ez? Digitalizazio honetan egiten duten eragin geopolitikoak, eta azkenik esango nukena aldaketa demografikoa, ez? Aldaketa demografikoa ez bakarrik gure gizarteen zaharkitzearen ikuspuntutik, baina baita ere, hori ez, pertsona migratuak gure gizartean integratu eta ekarpena egiteko ikuspuntutik, eta baita ere, guk unibertsitatean ikusten dugu, lan merkatuan sartzen ari diren generazio berrien, helburuak, nahiak, bizitzaren zentzuak desberdinak dira. Orduan, nik makrojoera horrik ezarriko nituzke lau makrojo ez dira bakarrak, baina bai lau nagusiak, orduan hortik ziurgabetasunak jasotzen ari gara, eta ziurgabetasun horrik identifikatu, analizatu eta parametrizatzen ditugun neurrian arriskuen aurrean egongo gara. Zure kasuan, Asier? Bai, orokorrean bat egin dut, ekik esanikoarekin. Nik uste lehenengo konstatazio dela fiskaleno aipatu dudan munduaren aldaketa hori. Atentzioa handia ematen du munduan azkenengo urteetan demokrazia berak izan duen bilakaerak. Txarrera izan da, hori izan behar den zerbait da. Gaur egun demokraziaren kontrako joera nabarmena daude. Ez garai baten ziren bezala, estatu kolpe batzuren bitartez militarra nagusi egiten zirela estatu ezberdinetan, hori ez da, oso maiz gertatzen. Gaur egungo eraso askoz ere zibilinagoa da, eta hor baita ere zerikusi handia dauka ziberseguritateren kontu guzti horrek. Azken batean iraultza digitalaren ondorioz datozen arriskuak nabarmena dira, demokrazia berari begira herri, hor kanpo injerentziak hauteskunde desberdinetan oso nabaria dira, horrek implikatzen duen guztiarekin, eta ikusi besterik ez daukagu, azkenengo hainbat eta hainbat hauteskunde, estatu batuetakoak, edo berdintzait Rumaniakoak, edo beste edozein lekutan gertatu egizkenak. Azken batean, gaur egungo gerrak, gerra zibernetikoa dira neurri mundi batean, eta herritarren iritzia aldatzearen joerak bultzatzen dituztenak, algoritmo desberdinen bitartez, inteligentzia artifiziala horretarako aprobetxatuz. Orduan, horrek demokrazia bera leku askotan jartzen du zalantzan. Eta demokrazia zalantzan jartzen du bai ikuspuntu formaletik eta bai edukin ikuspuntutik ere, ez? Azken batean hor badu hainbat eta hainbat movimento autarkiko hainbat eta hainbat herrialdetan, eta estatu batuena paradigmatikoa da, ematen dutenak demokraziaren galera zantzu nabarmenak bizitzen ari gerala. Beraz, hori da lehenengo arriskua, eta arrisku horren aurrean, nik uste lehenengo aldarrikapena dela, demokrazi beraren aldarrikapena egitea, horrek implikatzen duen guztiarekin. Bai, demokrazi formalarena eta bai edukinezko demokrazi horrena, ez? Eta nik uste hori Europatik, hemendik egin dezakegun zerbait dela, eta hori argi gorri bada, askotan ez gera konstiente, usten dugu demokrazia konsolidatuta dagoela eta egintzat ematen da, baina memoria txikia da gizartean, eta hori ez da horrela. Orduan nik hor lehenengo arazo bat eta lehenengo arriskua jarriko nuke. Eta gero, ekik aipatu dituen arrisku, edo hobeto esan, transizio handi horiei nola egin aurre erabakitzetik edatorri daitezke arriskua baitaren nabarmena dira. Aldaketa klimatikoa hitz egiten dugunean, aldaketa klimatikoak bi bertiente nabarmen ditu. Batetik energiaren geopolitika, mundua energiari esker bizi da, iturri energetikoei esker bizi da, eta iturri energetikoiek zeinen lekuan dauden eta zeinen esku dauden, horrek markatzen du mundua, ez? Horrekin batera aipatu da baita ere iraultza digitala, azken batean zeinen esku dauden datuak eta datu horien gestioa baita ere horrek mundua markatuko du. Eta gero baita ere mugimendu migratorioak, horrek implikatzen duen guztiakin.
Horrek batetik dauka zerikusi zuzen aldaketa klimatikoarekin, mundua lehortzen ari da, eta ondorioz migrazio mugimendu ikaragarriak izango ditugu epe laburrean. Eta gero horrek baita ere, Europar gizarteei begira, eta bereziki gure gizarteari begira, badauka zerikusi zuzena erronka demografikoarekin. Hemen daukagu arazo handia gero eta gutxiago geralako. Eta aurretik esan den bezala, horrek berarekin dakar baita ere aldaketa soziokultural ikaragarri bat, baita ere gu bezalako realitatean ez, Europan eta gure kasuan ere bai, eta horri aurre egin behar zaio baita ere. Lehengo egunean datu askar bat emango dut, lehengo egunean komentatzen genduna, duela 25 urte, Euskadin 26.000 etorkin zeuden, 25 urte beranduago gaur egun 326.000 etorkin daude, eta 2050 begira egiten den proiekzioan 500.000-600.000 arte iritsi gaitezke ez. Horrek aldaketa soziokultural ikaragarria dakarski, eta hor dago beste gai bat enpresari baita ere zuzenean ikutzen diona, eta da talentuaren gaia. Hemen azkenean gerota jende gutxiago daukagu lanerako, horrek dakartzen arazoekin, kanpotik datorren jende horren premia izango dugu dudarik gabe, baina hor behar dan bezalako ibilbide profesionalak antolatu behar dira, integrazio hori egokia izan dadin. Nik gai hori gaipatuko nituzke. Eta zure esperientziatik, Leire? Nin bat natorrez, orain arte komentatu ditugun arrisku globalekin. Egia da, uste ekik komentatu dituen arriskuak direla askotan atentzio handiena jasotzen duten, mundu mailan atentzio handiena jasotzen duten arriskuak, baina badaudela, niri iruditzen zait, beste hainbat arrisku, oso eragina handia izan dezaketenak, baina apenas atentziorik ez dutenak jasotzen, eta gure realitatea erabat aldatzeko potentziala dutenak. Hau da, adibidez, adimen artifiziala edo punta-puntako teknologia gutxi batzuen eskuetan geratzen ari da. Denok erabiltzen dugu adimen artifiziala gure eguneroko lanean, baina egia da gutxi batzuk kontrolatzen dutela teknologia hori. Kate logistikoak guk ontzat edo establetzat jotzen ditugu, baina azken urteotan ikusi dugu batzutan estabilitate hori edo egonkortasun hori ere ez dela hain egonkorra. Elektrizitatea, duela hilabete gertatu zitzaiguna, Espainia osoa egun batez elektrizitate gabe egotea, hori agian inork espero ez zuen krisi bat izan zen, egun batekoa, baina badaudela, hainbat gertakari gertatu daitezkenak eta agian ez ditugunak ez da imaginatu ere egiten. Eta azken urteotan badirudi hoien gertaera nolabait areagotzen dijoala edo geroz eta maizago ematen direla espero ez diren arrisku eraginkorrak, potenteak. Aipatzen zenuten ere zibersegurtasuna gero eta kasu gehiago entzuten dira. Zure kasuan, Leire, ez dakite zentzu horretan kasu desente izan dituzuten edo zein dan pixkat? Zorionez, guk inbertitutako enpresetan ez ditugu momentuz zibersegurtasunarekin erlazionatutako arazo larriegirik izan, baina bai ikusten dugu arrisku garrantzitsua izan da eta neurriak hartu beharko genituzken arrisku bat izan da, askotan gure inguruko enpresek beraien tamainagatik, pertsona gutxiren gainean, pertsona gutxik rol desberdinak kubritu berrituztelako, arlo teknikoare bai, agian ez daukate inor informatikan aditua denik beraien enpresan, enpresa txiki buruzari naiz, eta askotan zibersegurtasunaren arloko arriskuak hain komplexuak direnez teknikoki, ulertzeko hain zailak direnez, ikusten dugu ez ulertzeagatik ez direla neurriak hartzen. Da pixka, patadon palante, eta hor ikusten dugu, izugarrizko aukera dagoela gure enpresa sarea zibersegurtasunarekiko protekzio aldetik izugarri babesteko aukera. Baina horretarako formakuntza beharko da, nolabait hori helarazi egin beharko diegu enpresa gizonei, eta gaina nahiko paradogikoa da, ze gero Euskadin, batez ere, Gipuzkoan adibidez, zibersegurtasunaren industria bera nahiko potentea da. Enpresa asko sortu dira azken urteotan, produktuak ezagian hainbeste zerbitzu arloan, baina bai produktu arloan, mundu osoan ezagunak diren enpresak sortu dira zibersegurtasunaren arloan, baina gero hori ez da iristen gure industria ehunera.
Beste arriskuetako bat aipatzen zenuten, esaten zenueneki klima aldaketa, kontuan izan behar dugu, Trump etxe zurian dagoenetik, Estatu Batuak Parisko akordiotik ataudela, eta horrek nolabait finantzazioan eragina daukala, ze diru gutxiago eskaintzen delako helburu horretara. Ez dakit domino efektorik espero dezun, oraingoz behintzat ez dirudi agian alakori gertatu denik, baina ez dakit nola ikuste dezun eta arrisku bat izan daitekeen. Bai, arrisku bat da ziur, domino efektu bat gertatuko da, baina ez dugu domino efektu hori modu lineal baten ulertu behar. Osea, ni, soziologian ere bai ibili naiz urte askotan zehar, eta badago hori boterearen soziologia, ez? Orduan egia da Estatu Batuak hartu den edo Trumpen gobernuak hartu den erabakiarekin hutsune bat sortu dela, ez? Kontu hauetan nork hartuko duen lidergoa, ez? Orduan alde batetik aurrera ikusi daiteke gertatu delako garapenean dauden herrialdeek esatea, ez? Zuek ez baduzu egiten zergatik nik egin behar dut, osea, narratiba horrik seguruenik sustraituko dira gehiago, eta horreri erantzuten jakin behar da. Hasierrek esan duen moduan, Europar Batasuna, Europan nik uste badaukagula zeregin bat, demokraziaren balioak defenditzen, eta baita ere aldaketa klimatikoa, jasangarritasuna, eta horren inguruan dauden beste balio asko defendatu eta promozionatzeko ikuspuntutik. Ikusi behar duguna orain da hori, hutsune hori nork beteko duen. Txina badabil, esaten hartuko duela ere bai testigu hori, ez ditugu ikusten akzio oso masiboak, baina hori, hutsune hori beteko da. Ez da izango denak urtengo direla. Orduan ikusi beharko dugu, azkenean, Europar Batasun moduan guretzako garrantzitsua da orain, ondo egituratzea, bide hori jarraituko badugu, nola ere gure enpresen lehiakortasuna babestu. Estatu Batuetako enpresek ez badituzte ingurumenarekin zerikusia daukaten kostuak barneratuko, eta Europar Batasunan hori egitea zentzua daukala ulertzen badugu, eta uste dut momentuz horrela dela, ikusi beharko dugu lehiakortasun hori nola babesten dugun. Eta hor, munduko merkataritza erakundeak ahalbidetzen du arantzel berdeak jartzea, baina egia da, hasierrek esan duen moduan, nazioarteko erakundeak, eta baita erakunde hau ere oso kuestionatuta duela hegemonikoa den herrialdearen ikuspuntutik, orduan ez da erreza jakita, baina Europar Batasun moduan bide hau jarraitzekotan, lehenengo galderari erantzun dudan moduan, ez da bakarrik politika bakar bateko kontua baizik, eta konplexutasunean oinarritutako politika sare bat ezarri beharko da. Arantzel berdeak aipatzen zenituen, zuk ere aipatu duzu Asier energiaren alorra, eta Ukrainako gerrak ere hori azaleratu egin zuen, eta orain dela gutxi Eusko Jaurlaritzak ere ohartarazi zuen, Euskal Argindar sareak ahalmen gehiago beharko lukeela, Euskal Industriari kalte egiten diolako, eta 121 enpresa omen daude horren zain, eta 70.000 bat lanpostu egon litezkela jokoan, eta kupo energetiko batez hitz egin zan, ez dakit zein irtenbide izan daiteken, ze arazo bat edo mehatxu bat egon badago, ez da? Bai, nabarmena da, hor bi punto kritiko daude, bat ere aipatu duguna, datuen gestio hori, adimen artifizialakin eta azken batean iraultza teknologikoarekin lotuta dagoen datuen gestio hori elemento kritiko bada, nik dator, datua zein gestionatzen ditun horrek emango du mundua, eta Europa horregon behar da, bukaran adimen artifizialaren aurreko borroka horretan Europak bere leku hartu behar du, hor atzetik gaude, eta hor bere leku hartu behar du, duda txikinik gabe, bai Estatu Batuek eta bai Txinaren aurrean, ze Txina eta Estatu Batuen arteko gerra hori da bereziki, eta hor Europa bere leku hartu behar du, baina hortik garatako, energiaren geopolitikan markatzen du, baita ere, gure egunerokotasuna, ez? Hor ikusi besterik ez dago, bere momentuan Estatu Batuak munduaren okupazio bat albideratu zuten, iturri energetiko horiek jaso behar zituztelako, eta mundua horre markatu zuen, eta bereziki Oriente Ertainaren rekonfigurazioa hortik etorri zen. Baina, Estatu Batuak momentu honetan energetikoki autosuficientea da, fracking sistemari jarraituz, azken batean merke dauka energia, eta horrek albideratzen du, Estatu Batuetako enpresak gurekin alderatuz, Europa eta Euskadikokin alderatuz, askoz ere lehiakorragoak izatea. Orduan, hor baita ere salto bat eman beharra daukagu. Nik guztiz nator, nik uste Europaren ereduak izan behar duela, gaur egun dena, zuzenbidezko estatu bat, ongizateko estatu bat, eta energi berriztatzaileen aldeko apostu nabarmen egingo duena, dagozkion orekak bilatuz baita ere horre.
ez. Eta hor barruan, Euskadik dauka beste ezaugarri berezi bat, oso industriala da, eta oso industriala izaten jarraitu nahi dugu. Ze nik uste industriaren aldeko apostua egiteak eta industriaren bueltan zerbitzu aurreratuak izateak horrek ematen diola herri bati ongizatea, duda txikinik gabe. Ze industriaren bueltan da industriaren bueltako zerbitzu aurreratuetan sortzen den enplegua, normalean enplegu egonkorra da, eta diru sarrera aldetik ere, bataz bestekoan, enplegu hobea da, ez? Ordu nik uste apostu nabarmen egin behar dugula industriaren mesedetan, eta nik uste Euskadiren erronka nagusia, hori da, industrian lehiakorrak izaten jarraitzea. Eta hor, energiarena asunto edo gai kritikoa da, ez? Azken batean, hemen alderatzen baldin badugu Espainiaren batez bestekoarekin asko zer industrialagoa gera, eta bestetik daukagu industri bat baita ere, energia asko behar duena ondo aipatu dezun moduan, ez? Orduan hor, neurriak hartu behar dira. Eta kupo energetiko, azkenean da, sistema bada aurre egiteko behar batzui. Azken batean hori da, elementu finantziero bat izango nukeenik, azken batean horren bitartez bilatzen dena da, sare elektrikoaren beharrei, hemen zuzenean Euskaditik erantzutea, eta gero hori kupo sistemaren bitartez deskontatzea, ez beste hainbat eta hainbat obrekin egin izan da moduan, da tartean abiadura handiko trena. Hori da bide bat, baina bide instrumental bada. Nik uste horren atzetik dagoen gogoeta dela, energiari nola egin behar dion aurre Europak eta Euskadik modu bateratu baten erabakitzea. Eta ez dut uste Euskadiren arazo bakarria denik, baizik eta Europarena bere osotasunean. Iturri energetikoen inguruan, Europak azterketa sakonago bat egin beharra dauka, eta energi hori erabateraz baldin bada bestera merkatu beharra dauka. Nola ez, batetik energi berriztatzaileen aldeko apostu eginez, baina horrek ere baditu bere mugak. Ze gaur egun energi berriztatzaileetatik Euskadiren kasuan, mix energetikoaren barruan, 15%, 16% bueltan gabiltz. Eta hori topera mandare, 18%, 20% egongo gineke. Gainontzeko 80% beste iturri batzuetatik dator. Eta iturri horiek badakigu zeintzu dien, hidrokarburoak, da nuklearra, da gasa. Eta, klaro, horren inguruan, gogoeta serio bat baita ere hemen herri bezala egin beharra daukagu horrek inplikatzen duen guztiarekin. Eta ez da gai erreza. Ze energi berriztatzaileen inguruko apostuari danak egiten dugu, baina gero kostatzen zaigu, gure mendietan parke eolikoak ikustea, ez da? Eta horrek baita ere badauka bere kontestazio soziala. Eta hori 20% horretan bakarrik. Beste 80%ari begiratzen baldin badiogu, hor baita ere arazo latza dauzkagu. Ze ez dugu nahi, eta horrela onartuta dago hemen gaza ateratzea, ez? Fracking sisteman bitartez, baina bestetik egunero etortzen denean Bilbora gaz likuatua daukan barko ikaragarri bat beste leku batzuetan frackingaren bitartez gaz hori jasota, hor ez daukagu inolako arazorik, ez? Beste leku baten egiten delako. Eta mundura begira berdin izan beharko luke. Orduan, energiaren inguruan ikusten gogoeta sakon bat egin behar dugula Europa eta herri bezala, ze horrek mugitzen du dudarik gabe munduan. Ez dakit gehiago ongitu nahi da zuen, bestela jarraituko dugu aurrera, izan ere, arriskuak identifikatzeak ere, nolabait burua altxatzea eskatzeu, baita ere, begirada zabaltzea eta horretarako denbora eskaini behar da. Eta nire hurrengo galdera leire da, ez dakit mehatxuen analizirako kulturarik baute dagoen gure enpresa eta erakundeetan. Bueno, guk enpresa asko bisitatzen ditugu, eta enpresa gizon askorekin hitz egiten dugu, ez, gure eguneroko lanean. Eta ikusten duguna da, ez dela arriskuen hausnarketa egiteko kulturarik falta, baizik eta denbora falta zaiela, ez? Azkenean denbora eta baliabideak, ez? Hausnarketa hori modu sistematiko baten egiteko baliabideak. Gure enpresa euna, enpresa txikiz josita dago, askotan enpresa horietan, lehen esan dudan bezala, ez? Pertsona gutxien eskuetan daude zuzendaritza garrantzitsu guztiak, eta, egunerokotasunetik ateratzeko zailtasunak dituzte. Nik uste dut, askotan, ez da, urteko presupuestoa ere ez daukate, aurrekonturik ez dakate, hori da ez, sofistikazio maila kasu batzutan. Orduan, ulergarria da ez, azkenean, ez balimak urteko aurrekonturik, nola, zerren kontra neurtuko dituzu zure emaitzak, zerren kontra neurtuko duzu arriskuak gauzatzen balima dira zuk emandako erantzun horiek, pixka bat horre gure industriauna, gure industrien, gure enpresen tamaina handituko balitz, baliabide gehiago eskura izango balituzte, nik uste dut gauza hauei, gai hauei,
erantzun hobea eman ahal izango geniela. Horretarako gaude gu adibidez. Oso ondo. Eta, bueno, nola lagun dezake ez, arriskuen kudeaketa sistematiko batek, erabaki hobeak hartzen, ez, enpresen eta erakundeen kasuan. Bale, nik, Leirek esan duenarekin ados, ez? Nik uste dut, lehenengo eta behin gaur egun gertatzen dena, eta historiara begiratuta ere bai, hori, ez, arriskuen relatoa oso barneratuta daukagu, eta egunero gabiz arriskuetaz hitz egiten, ez? Badaudelako, baina batzutan horrek ere paralizatu egiten gaitu, ez? Orduan, arriskuen kudeaketa sistematiko baten onura zuzen bat da, ez? Enpresa batek edo kluster batek edo ez dakit, espazio kolektibo batek, unibertsitate sareak, Eusko Jaurlaritzak, egingo balu, lagunduko liekete ere bai enpresei jakiten zeintzuk diren beraien arrisku konkretuak. Ze bestela da, nondik hasiko naiz, ez? Eta orduan, badaude tresna asko, ez? Hori ez, arriskuen matrizea, ez? Osa, arrisko asko daude, baina zeintzuk inpaktatuko dute nire aktibitatea, eta inpaktatzen badute, ze mailatan egingo dute, ez? Eta orduan hasi alzara, esaten, hauek zainduko ditut, hauek jarraituko ditut. Orduan, gestio sistematikoa ikuspuntu horretatik garrantzitsua da. Beste abantaila bat badago, eragiten duena gure ikasitako narratibetan, ni lehengoa, ekonomiatik beti izan da, eta galdera garrantzitsua da, efizientzia izan da galdera nagusia. Nola egin gure enpresak, gure ekonomia, gure izarteak efizienteago. Baina honen ikusten dugu, badaudela beste balio batzuk lortu behar direnak, dira sendotasuna adibidez. Eta batzutan sendotasuna lortzerakoan, galdu behar da efizientzia. Trade-off dago. Orduan, nik inoiz enpresa zuzendarekin eta formakuntzetan gabizen eta ostras, ideia ondo etortzen zaizkit, enpresa barruan ere eztabaida batzuk esartzeko, ez? Nahi ditugu sistema sendoagoak efizientzia galduarren, bai edo ez, zen mailatan, eta hori arriskuden kudeaketa batek laguntzen du egiten. Horrik esango nituzke momentuz. Guk adibidez, zerbait konkretua esatearren, enpresa baten inbertitzen dugunean, bultzatzen dugun iniziatiba bat da, daukaten aseguruen programa aztertzea. Askotan, aseguruak dira, igual duela 20 urte kontratatu genituen poliza batzuk, eta berriro inoiz begiratu zitugunak, eta askotan ez daude eguneratuta, eta ez datoz bat, enpresaren errealitatearekin. Eta hor, da oso akzio txikia, oso puntuala, ez da batere konplexua, baina bai balio du, gutxienez, hondamendi bat gertatuz, edo zerbait gertatuta, gutxienez, zure aseguroak erantzun proportzional bat ematea, ez? Bai, nik horbait ere ikusten dudana da, leheno komentatu dut, ez? Mundu berri baten gaude, baina, mundu berri horre baita ere abagune edo oportunidade batzuk eskaintzen dizkigu, ez? Orain arte mundua eta nazioarteko harremanak, leheno komentatzen duenaren bidetik, ez? Estatuen esku ondira neurri handi batetan, gaur egun ez da horrela. Eta hori bezatik oportunidade handi bada, guztiontzat, ez? Azken batean, Euskadi bezalako entitatek zerezan handiago bat izan dezakete mundu horretan, gure hiriek ere bai, eta gure enpresek ere bai, ez? Asmatzen badugu. Nik uste hor mundu horretan jakin behar dugula behar den bezala sarretzen eta behar den bezalako aliatuak bilatzen, ez? Ze gaur egun munduak aukera hori ematen digu. Eta lehen mailako sareetan sartzea, ezinbesteko bai da. Bai gobernuen ikuspegitik, bai unibertsitateen ikuspegitik, bai zentro teknologikoen ikuspegitik, bai enpresen ikuspegitik. Eta nik uste gobernu batek bereziki enpresa munduari, Jaurlaritza bezalako gobernu batek enpresa munduari hortan lagundu behar diola. Nik uste dut mundu berri honetan legindu behar gerala, munduko bazte desberdinetan antena desberdinak izaten eta ikusten munduan nondik nora doan, eta nondik nora doan horretan etorkizuneko merkatuak eta aukerak baita ere gure enpresentzat non egon daitezken, ez? Hori pixka Jaurlaritzaren perspektibatik jarrita, enpresa handiak edo auzo handiak hori bere kabuz egin hori du. Baina, klaro, lehen Leirek esan duen bezala, enpresa txikia eta ertaina, eta bereziki txikia da hemen nagusi, ez? Eta nik uste, laguntza hori, Jaurlaritzaren aldetik, eta horretarako daude instrumentu ezberdinak, eta besteen artean, Bastreit baitare hortarako ze dago, mundu mailan antena desberdinak jarriz, pixkat ikusteko etorkizuna nundik etorri daiteken, eta etorkizuneko merkatu aukera berriak nun egon daitezken,
eta merkatu aukera berri horiek sortu ditzazketen arrisku horiei aurre nola egin dezaieko egun guztion aldetik, ez? Eta nik hor balorean jarriko nuke, ze garrantzitsu iruditzen zait, eta hori mundu mailan apreziatzen den zerbait da hemen oso emantzat daukagun arren, hemen daukagun lankidetza publiko-pribatuko kultura hau, ez? Eta nik uste hori baita ere, momentu honetan balorean o balioan jarri beharreko zerbait dela. Etorkizunari begira argi dagona da, zenbat eta espazio kolaboratibo gehiago uki, eta gaur egun erabiltzen den kontzeptua lankidetzazko gobernantza hori da, ez? Baina hori hemen aspalditik datorkigun zerbait da, auzolana da hori pixkat hemen, ez? Hartzea, problema konplexuei aurre egiteko, danon premia dagoela, eta danon ikuspuntutik landu behar dela problema guzti horien atera bidea, ez? Eta nik kultura hori areagotuko nuke, eta hori erdigunean jarriko nuke. Momentu honetan, munduan dauzkogun problemak hain dira komplexuak, ez gerela kapaz, ez enpresa bere aldetik, ez akademia bere aldetik, ez erakunde bere aldetik, edo ez herritarra bere aldetik konpontzeko. Eta hori baitare argi izan behar den zerbait da. Problemak komplexua dira, eta ez daukate arazo latzat dira, eta ez daukate irtenbide arraza. Ze politikatik ere askotan arazo komplexuei irtenbide erraza dagoela esaten da, eta hortik sortzen dira populismo guztiak, ez? Begira, Trump berak ere esan zuen, kargu aurte horretik, 2-3 astetan, martxan dauden 2 gerra bukatuko ditut, ez? Batetik Gazakoa eta bestetik Ukranikoa. 3. bat sortzear dago, eta bea da protagonista, 5 hilabete pasata gero, ez? Orduan, klaro, populismo hori da, esatea, problema komplexuei erantzun errazak edo errezetan magikoa daudela. Eta ez daude, eta hori herritarrei izan bertzaio eta enpresari ere izan bertzaio. Baina bestetik adierazi berda baita ere, haizu, hemen prest gaude elkarrekin bide jorratzen hasteko. Eta nik uste erakundeetatik posibilitatu behar diren espazioa justu hori direla. Lankidetzasko gobernantzako espazio berriak danon aldetik problemai aurre egiteko. Eta nik uste hemen ohitura hori badaukagula, eta nik uste hori balorean jarri beharreko zerbait dela, dudari gabe. Tira, arazoen aurren ere bai, komeni da jakitea, ez? Euskal enpresaren sarean kasu honetan ere ze ahulgune dauden, ze indargune ere bai, ze gero alako kasuetan ere ikusten da enpresa bakoitzaren erresilientzia almena nolakoa dan, eta ez dakit, igual ahulguneetatik hasita ze ahulgune identifikatze dituzuen, ez? Bueno, nik uste dute batzuk joan garela ja esaten erantzuten, nik esango nuke bat hori, ez? Mendekotasun estrategikoak, ez? Autonomiaren ikuspuntutik, bai energiaren ikuspuntutik, digitalizazioa, adimen artifiziala, ez bakarrik erabiltzaileak izatea, baizik eta teknologiak ulertzea, gure ganatzea, ez dira Euskal Herri edo Euskadi mailako arazoak edo behar izanak, baina guk ere bai presente izan behar ditugu. Orduan mendekotasun estrategikoak, sektero estrategikoak garatu nahi baditugu, ikusi beharko dugu nola input horrik kudeatu. Nik uste dute arriskuak kudeatzen ditugula, baina oraindik modu mugatu baten. Gehien bat finantza arriskuetan zentratzen gara, eta ez dut uste guzti sartuta daudenik estrategian. Egia da, gure enpresen profilagatik ez dela erreza. Egunerokotasunan batzutan baliabide falta, eta beste batzutan dauden baliabideen ezagutza falta. Nik hori ikusiko nuke, guk komentatzen dugu, negozio eskoletan tradizionalki arrisku konbentzionalak irakatsi dira, kreditu arriskua, hornitzaien arriskua, baina inguruko arriskuak edo ez konbentzionalak, historiaren bukaeratik, 80 hamarkadetik, pentsatu izan dugu ez direla, beharrezkoak. Nik ikusten dugu oso beharrezkoak direla, ez? Orduan, klaro, hor badago punto kultural bat, ustut, landu barko genukela. Ikusi barko zen maila ere bai, eta ere bai elkarlana, Klaster batzuk uste dute badaudela egoera oso nean horrelako lanak egiteko, Lagune klasterra unibertsitate sistemaren parte bat elkarlanean jarri duena, inteligentzia estrategikoa ditzen dena lantzeko gaitasuna badauka, baina hor ikusiko nuke, eta gero arriskuarekin lotuta beste kontu bat, askotan arriskua hitz egiten dugu modu oso homogeno baten, baina, klaro, arriskuarekiko dugun jarrera desberdina da. Arriskua ez da kontu tekniko bat bakarrik, ere bai da kulturala eta emozionala. Horrek zer esan nahi du, bi enpresa, sektore berdinekoak, egoera berdinan erabaki desberdin hartu aldutela. Edo esan aldut ere bai, enpresa baten, nortzuk daukate arriskuarekiko inklinazio handiagoa. Normalen denok esango dugu, komertzialek,
erosketen departamentuan daudenek. Orduan, gure euskal enpresetan, enpresa barruan, zail guztiek daukate arriskuarekiko inklinazio edo abertzio berdina, osea, lerrotuta gaude, eta kanpotik lerrotuta gaude, osea, nik uste dut hor badagoela lana egiteko, arriskuden kudeaketatik ez estrategian sartu bakarrik, baizik eta hori ez, osea, puntu kulturaletik landu. Ni, era bat natorre, ekik esan duenarekin, baina agian gehituko nuke, eta gure esperientziatik, arrisku kapital sozietate bezala, batzutan, euskal enpresetan, azteko ambizio falta, edo, ambizio hori faltan botatzen dugula pixka bat, ez? Badirudi, oraindik batzutan ez gara konturatu mundua erabat aldatzen ari dela, eta oraindik urrengo 20 urteak, azkenengo 20 urteak bezalakoak izango direla proiektatzen dugu gure buruan, eta orduan pentsatzen dugu, gure enpresak horrela egonkor jarraituko duela, ze total mundua ez aldatzen ari, eta justo kontrakoa esaten ari gera hemen, eta beraz, egia da hasi nahi duen edo, hobetu nahi duen enpresa batek etorkizuna ziurtatuta ez duela, ze ez dugu ezer, ezin dugu ezer, baiezkotzat hartu, baina azteko ahaleginik egiten ez duenak, ziurrenik oraindik ere arrisku handiagoa dauka, hurrengo urteetan beheraka joateko. Eta guk hori bai ikusten dugu kasu batzuetan. Nik uste baita ere aldaketa soziokulturala handi baten barrean gaudela, eta hori bai Leirek eta Bekilen hori aipatu du. Herri hau beti izan da oso ekintzailea, eta egoera oso sailetan baita ere lortu du, aguantatzean, sufritzea eta aurrera egitea, ez? Eta egoera honetan ere nik uste lortu beharko gendukela. Orain, bestetik gertatzen zaiguna da, arrisku guzti horien gainetik, lortu dugula, orokorrean gizarte ongizate oso maila altua daukan realidade batetan bizitzea. Eta horre baita ere baditu, bere arriskuak. Ze azken batean, batek dana irabaztekoa daukanean da gutxi galtzeko, ekintzailetasuna baita ere errezago da neurri batetan sustatzea, ez? Eta hori pixka baita ere geuri herri bezala gertatu zaigu. Dela urte batzuk, beste egoera batetan geunden, asko geneukan egiteko, eta horre, azken batean, herri gutako, herri bakoitzetako, B bakoitzean, enpresatxo batzuk sortzea, posibilitatu zuen horrek inplikatu duen guztiarekin, ez? Eta gaur egun, beste maila bat hartu dugu, eta arazo asko ditugu, baina orokorrean, eta arazoa ditugu jakina, eta badago jende bat ondo bizi dena, baina orokorrean bizigia ondo bizidan gizarte batetan. Eta horrek neurri batetan baita ere ekintzailetasuna anestesiatzen du. Eta hori bada, baita ere momentu honetan beste arriskutako bat. Ez dago jende asko ekintzaile esateko prest. Eta hori ikusiko duetanik ere unibertsitateetan ikusten da baita ere. Jendeak ze lan tipo nahi dituen aurrera begira, ez dauka zer ikusirik, duela 10, 20, 30 edo 40 urteko nahiko lituzkeen lan motekin, ez? Eta gara hori ustetan herri honetan arazo bat baita ere badela. Denbora librearen gestioak beste lehentasun bat hartu du baita ere, gutako bakoitzaren artean. Gaur egun da zu edakizu asko sobeto ni baino, enpresa jende berria eta talentu berria erakarri nahi dezutenean, batetik soldaten kontua dago, baina bestetik kontziliazioa, denbora librea kontu guzti daude. Eta hori baita ere jakin behar du, kudeatzen. Eta hori baita ere mahai ginen jarriko nuke, ez? Herri hau zerbait izan da ekintzailea izan delako, eta auzolanak ekintzailetasun hori bultzatu behar du, ez? Eta gaur egun munduaren azterketa bat egiten baldin badugu, ekintzailetasun goze askoz handiagoa dago munduko beste leku batzuetan. Eta beste behiratu besterik ez daukagu, Asiako eje hortara, ez? Askoz gizarte gazteagoa dira, hemen lehen esan dudana, erronka demografikoko arazo nagusi bat daukagu gizarte zaharkitua gera, aldiz, Asiera jotzen badugu, Afrikaraz esanik ez, baina Asiak beste oinarri batzu ditu, frente egiteko erronka berriei, gizarte askoz gazteagoa dira, eta gizarte askoz gazteago diren neurrian askoz ere ekintzaileagoa dira, ez? Eta hemen Europan orokorrean da Euskadin baita ere gizarte zaharragoa gera, eta horrek ekintzailetasunaren maila baita ere jatsi egiten du. Orduan horrekin batera aprobetxatu beharko genduke, kanpotik datorren jende hori ere, eta kanpotik datorren jende hori ere, pixka gure kulturan barneratu eta ekintzailetasun hori piztu. Ez nik hor erronka ikaragarri handia ikusten dut aurrera begira. Eta hor espabilatu behar gera.
hor espatilatu behar gera, ze ni baino askoso eta dakizute, enpresen transmisioak ere, generazioz generazio, arazo handia dauzkate, eta enpresa asko, saldu izan dira baita ere Euskadin, ez delako erreza, enpresa gizona, enpresa emakume izatea, eta hori baita ere, balioan jarri berdan zerbait da, baina nik uste hor, kultura aldaketa baten aurrean gaudela, eta hor lan berezi bat egin behar dugula danon artean, balioan jartzeko eta balio berezian jartzeko ekintzailetasuna maila guztietan. Eta hor ez dudik badaukagula arazo bat, eta arrisku propio bat, frente egiteko gai izan behar gerana, lehen aipatu dudan, espazio kolaboratibo hori sortuz, eta ekintzailetasuna balioan jarriz, eta ekintzailetasuna sustatuz, eta alik eta errestasun gehienak eskainiz ekintzailetasun hori bideratu dezagun. Ze hor baita ere, antolatu dugun administrazioa baita ere oso burokratikoa da handi batetan, eta ekintzailetasuna bera ere, askotan ez du gusten, ez? Zer esan nahi eta honekin? Ekintzailetasunak berekin daukala akatza, eta hanka sartzea eta failatzea, eta karo, kultura hori ere ez daukagu agian oso barneratuta. Azken batean, zu kurrikulum baten jartzen baldin baduzu, hainbat eta hainbat ekimenetan fallatu dut, baina 10. asmatu dut, hori neurri batetan penalizatuta dago, bereziki goraipatuta egon berlukenean, ez? Zenbat eta gehiago saiatu den horri, aukera gehiago eman bertzaizkio, ez? Orduan hor badaukagu, nik uste hor zerregin handia daukagula, baita administrazioaren ikuspuntutik ere, neurri handi baten, ekintzailetasuna baita ere desregulatuz, ez? Hori askotan aipatzen dana da, estatu batuek asmatutzen dute, Txina kopiatu du eta Europa regulatu du, ez da? Guk hor baita ere, izaera regulatzaile hori ondo dago eta beharrezkoa da, bestela daukagun gizarte hau ez egin duelako izango, baina nik uste hor ekintzailetasunaren inguruan danok gogoeta handi bat daukagula egiteko. Hori algulgunetako bat da, baina jarri dezagun ere pixkat ikuspuntu positiboa ere ez, zeintzuk dira gure indarguneak, ez? Nondik hasi? Nik justo jarraituko nuke hemen hitz dugun puntu honetatik, ez? Askotan hori, ez? Euskal enpresa eta hitz egiten dugunan, ez dugu txikiak gara, ertainak gara, eta nik uste dut hor daudela indargune batzuk. Bat, oso modan dagoen resilientzia, ez? Osea, saretuta gaude, konplexuak gara, eta heterogenitate horretan inpaktuak jasateko indarra badaukagu. Askundeak, eskalako ekonomiak eta efizientzia ematen digu, baina txikitasunak ere baditu indargune batzuk ondo identifikatuta sistema resilientego bat sortzea ahalbidatu aldutenak. Beste kontu bat, nik pasadan astean edo horrekoan nire lankida den, eta horregatik aipatuko dute ados nago berak hitzaldi bat eman zuen Donostin, berak esaten zuen ziurgabetasunaren aurrean sustraitzea, ez? Ante la incertidumbre arraigo, ez? Eta nik uste dut Euskal enpresak orokorrean badaukala sustraitze hori, ez? Eta hori beharrezkoa da sendotu eta ziurgabetasunaren kontra egin nahi badugu, ez? Beste ekimen bat astelehen honetan egin zen, eta nik uste dut oso interesgarria dena, BBK-kunan egin zen, eta bertan orkestrak publikatu zuen gure ekosistema ondo ulertzea, ez? Eta hori, ez, eurek esaten dute, Euskadin baditugula 30-35 enpresa izkutuko txapeldunak direnak. Eta nik dut, hemen publikoari galteko, badakigu zeintzuk diren? Badakigu denok zeintzuk diren? Ze ezaugarri dituzten? Besteak ere bai, baina horri konkretuki mapa bat badaukagu, baliabide bat badago, mapa bat existitzen da. Orduan, baditugu gutxienez, 30-35 izkutuko txapeldun, nazioartetzeko ahalmen handia daukatena eta sustraituta daudenak. Ze, kapital finantzieroa lortzea askotan ez da erreza, baina kapital soziala lortzea askoz ere zailagoa da. Ze horrek behar du denbora, konfiantza, erlazioak eta bar. Gizartearen konfiantza, stakeholder edo interes taldeen konfiantza, eta hori landu behar da. Orduan, nik uste dut Euskal enpresaren indargune bat, gizartean murgilduta dela kapital soziala baduela zentzu horretan, Horrik aipatuko nituzkenik hori, saretze konplexu hori, txikitasun eta ertaitasunean, eta beste alde batetik hori, nazioarteko gaitasuna, ez guztiak, baina batzuk bai, nazioartatzeko gaitasun horretan, kapital soziala mantetzeko gaitasuna ere bai. Zuek zein indargune gehiago ikuste dituzue? Egia esan, ekik esan duenarekin erabat ados nago, ez? Guk
lehen esan dudan bezala, egunero enpresak bisitatzen ditugu, enpresa asko ezagutzen ditugu, eta bai, orokorrean kapital sozial altua dutela ikusten dugu, oso kalitate handiko produktuak edo zerbitzuak eskaintzen dituzten enpresak dira, askotan nazioartetik hori ja ezagutzen da, beraien fama edo posizionamendu oso sendoa dute, eta bai, orokorrean hori izango nuke, ez? Dala horiek dira gure indargune garrantzitsuenak. Eta, askotan ere, lehen Asierrek esan du, generazio batetik bestera pasatzerakoan ere, maiatxuak egoten direla, edo, ahulgune bat izan daitekela, askotan ez dagoela relebo generazional hori, eta guk bai ikusten dugu, askotan jabetzak errotuta mantendu nahi duela enpresa lurraldean, ez? Eta horretarako beste irtenbideren bat bilatzen duela, agian bere seme-alabei enpresa pasatzea ezinezkoa da, baina beste norbaiten bitartez enpresak bere proiektua jarraitu dezala lurraldean errotuta. Nik hor, Euskadiko enpresa txiki eta ertainaren izaera hori, ekik eta bagilere egin duten bezalaze, balorean jarriko nuke, ez? Lehen aipatutako zaitasunak eta ahuldardeak hor dauzkagu, baina nik uste herri industrial bat izaten jarraitzen dugula, horrek implikatzen duen guztiarekin, eta nik uste hori azpimarratu beharreko zerbait dela. Baukagu bokazio industrial bat, eta bokazio industrial hori behar den bezala bideratzen jakin behar dugu. Eta leheno aipatzen duen bezala, mundu honek eskaintzen dizkigu, abaguneak, industri bokazio hortan lehiakorrak izaten jarraitzeko. Hemengo enpresa betidanik egon da kanpoan. Eta hor, kanpoan egoteko kultura bat ere badukagu. Duela urte pila batetik. Arrisku guztiak asumituz, kanpora ateragea, ez? Egoera benetan sailetan. Eta nik uste hori dela baita ere momentu honetan bultzatu behar dena, ez? Jaurlaritzak ere, kanpo harremanetatik hor, Euskadi globala izeneko estrategia bat martxan jarri du, eta azkenean da, enpresei ere marko bat eskaintzea, joku marko bat eskaintzea, kanpoan jokatu dezaten. Zeni lehen nion bezala, momentu honetan klabea da, kanpoko sarerik onenetan egotea. Eta hemen kultura hori ere badaukagu, klasterren kultura hori badaukagu baita ere hemen, aliatzeko kultura hori badaukagu baita ere hemen, eta nik uste hori alegindu behar gerala areagotzen. Realidadean errotutako enpresa batekin, nik hor guztiz bat egin dut, hemengo enpresa orokorrean realidadean errotua da eta gizartean implikatutako enpresa bada. Hor jakin behar dugu kanpo talentu hori, egerakartzen da kanpo talentu horri ere kultura hori ezartzen. Nik uste hori oso importantea dan zerbait dela. Munduan leku gutxitan gertatzen delako hori. Hemengo enpresa herri ekimenetan oso sartua dago. Eta leirek esate zuen bidetik, seme-alabak ez badima dutere hartzen enpresaren gerotza, kanpotik datoztenak gutxienez kultura hori hartu dezatela, herrian errotuta gotearen kultura hori, eta gero beti mantendu kanporako joera hori, kanpoko sarerik onenei lotuz. Eta nik uste erakundeetan aldetik, lankidetza publiko-pribatuan bereziki landu beharreko gaia hori dela. Eta hori lehenoekik aipatzen zuen, eta bereziki enpresa txiki eta ertainen aldetik ere hori da bereziki momentu enten guri jaurlaritzari demandatzen zaiona, ez? Hemen badakigu, arrisku finantzieroan erortzen badakigu, baina arrisku finantzieroetatik aratago, arrisku ez finantziero pila bat dago momentu honetan. Eta horrek sortzen ditu, hainbat eta hainbat arazo, ez da? Ze, klaro, mundua erabat interdependentea da, eta erabat interdependentea da neurrian, klaro, enpresak, segun nola jun nahi duten, eta nora jun bakarrik ez, baizik eta jun nahi duten leku horretan, ze implantazio eukin nahi duten, bulego komerzial bat iriki, planta produktiboa zabaldu, klaro, guzti hortarako behar dituzte laguntzak, eta hor, nik uste, alderdi geopolitiko, geoestrategikoarekin lotuta dauden arriskutan, enpresei bereziki lagundu bertzaiela. Bokazio industrial hori badukagu, kanpora hartetzeko bokazio hori ere bai, eta nik uste erakundeetatik lankidetza publiko-pribatuan orientatzen lagundu bertzaiela, nolabait esaten den, enpresa diplomasi horretan bere bidea egiten joan daitezen. Eta nik uste hori momentu honetan egiteko moduan bagaudela, segu bezalako realidadeak mundu zor honetan bere lekuak errezago bilatzeko moduak ere badauzkate, eta hortan asmatu behar du. Aipatu duzu ez, erakunde publikoa jokatu behar duten rola, ziurgabetasun egoera hauetan, agian ez dakit unibertsitatetik ere zer rol joka dezaken? Bai, nik uste dute unibertsitateak ez bakarrik unibertsitateak, nik esango nuke Euskadi mailan
teknologia eta berrikuntza ekosistema bere osotasunean eta elkarlanean, eta baita ere nazioarteko erakunde desberdinak. Nik uste dut hori ez, zaila izan arren, eta arriskuak definizioz arrisku izateko gertatzeko aukera bat izan behar dute, eta batzutan sorpresa sartu gaituzte, igual zizne beltzak izan ezarren. Baina nik uste dut unibertsitatei, akademiari eta zientziari tokatzen zaigula hori ez, aurreratzeko gaitasun hori ekosistemara pasatzea. Nahi dut esan, gaur izan dugun eztabaidan, planteatu ditugunak, makrojoerak ondo identifikatuta izatea. Makrojoera horrin atzean dauden indar eraldatzaileak zeintzuk diren jakitea. Hau esaten dut, adibidez, Ekonomiako Foro Mundialak badaukalako hau eginda, eta egiten du nazioarteko unibertsitate eta zentro teknologiko askorekin. Jartzen duzu geopolitika, eta zango duzu geopolitika interesatzen bazaizu, egonadi honetara, honetara, honetara eta honetara. Eta gero, bigarren maila gainera egonadi honetara, honetara, honetara. Orda, nik uste dut, unibertsitateak, ikerketa zentroak egin behar dutenak dela hori, ez? Osa, antizipazioan, ezagutza zientifikoaren bitartez, ekosistemara luzatu informazio bat enpresentzako eta beste erakunde askorentzako garrantzitsua izan daitekena. Ez dakit enpresaren aldetik, zer rol edo? Ez, bueno, agian guk arrisku kapital bezala egiten deguna da, testu inguru honetan, gure finantziazioa eskaintzeaz gain, gure saiatzen gara baita ere balio erantzi bat eskaintzen, batez ere 3 ardatzetan, ez? Alde batetik, gu kapitalean sartzen garenean, enpresa baten kapitalean sartzen garenean, hazkuntza inorganikoa bultzatzen dugu, iruditzen zaigu, hasteko beste modu egoki bat, interesgarri bat izan daitekela, askotan zailtasunagatik edo, ez? Zerbait arrotza bezala ikusteagatik, ez da begiratu ere egiten. Bestalde batetik, gu geuk ere daukagun gure esperientzian oinarrituta, arlo estrategikoan batez ere balio erantzia eskaintzen saiatzen gera, eta noski kapitala txertatzen dugu enpresetan, beraien balantzea sendoagoa izan dadin, eta hezkuntza prozesu horiek errazago eraman ditzaten. Azkeneko puntuari helduko diogu orain, esaten zenuez, eki bola magikoa hartzarena ez dela bat ere erresa izaten, baina, saiatu gaitezen pixka bat behintzat, ze azkenen, zuen ikuspegitik euskal gizarteak ez, eta bere eragileek, aipatu dugu, erakundeek, unibertsitateek, enpresek, hurrengo 10 urteetan hartu beharreko norabide estrategikoa zein izan daiteken, ez? Halako egoerei aurre egiteko. Bale, nik uste dut berriro, ez, egituratzen apur bat ideiak, ez, nik egingo nuke apur bat hori, ez, erresilientzia adimenduan, nahi dut esan, nola integratzen ditugu benetan elkarrizketa honetan komentatzen joan garen gaitasunak, nola sistematika baten sartu, eta nola aurreratzeko gaitasuna izan jakinda guztiraz galera aurreratuko. Hori alde batetik. Gero nik uste dute hori ez, apur bat hasierre komentatu duen ikuspuntuarekin lotuta ez, ekintzailetza eta bai enpresen jarrera ez, eraldaketa berritzailea eta sistemikoa. Zer nahi dut esan honekin, tokiko gaitasunak sendotzea, jakitea lehenengo ez, diagnostiko onak izate eta gabiz egiten, eta gero ikusi ez, nola lortu aldugun, aipatutako gauza guztiak bere tokian kokatzen elkarlanean beste modu batera ezin delako egin, ez? Eta gero hori ez, transizioetaz hitz egiten dugu, eta azkenengo bat, eta hasierrek ere komentatu du, gobernantzarekin zerikusia daukana, eta nahi dute esan, garrantzitsua da, ez? Batzutan harritzen gara, ez, nola heldu garan puntu honetara, nazioarte edo mundu mailan, baina, karo, egon dira ja sakoneko korronteak atzetik, ez? Eta guk gure gizartean ditugun balioetan sinesten badugu eta mandetu nahi baditugu, horretan lan egin behar da, nahi dut esan, ez? Gizartea, demokraziaren balioak, trantsizio justoak, gizarte guztia barruan dagoela sentitzea, nik uste dut Euskadirentzako, eta nik uste dut egin dugula bide hori eta askotan izan garela erreferente, ez? Kasu hauetan, baina ez dugu bide hori galdu behar, ez? Nazioarteko korronte hauek ikusarte batzutan esaten, eta zergatik ez gara urtetzen hemendik eta bakarrik lehian pentsatu. Ez nik uste dut alderantziz izan behar dela. Hori kontutan izan behar da, baina demokraziak sustengatzeko trantsizio justoetan pentsatzea garrantzitsua da
gizarte egonkorrak behar ditugulako, eta elkartasunean, autonomia eta hitz egiten dugunan ere, autonomia ez izatea elementu bat egiten duguna bakarrik gugan pentsatzea, baizik eta inguruko herrialdetan ere pentsatzea. Hor dago, nazioarteko joko arau berriak sortzeko aukera. Hor ikustutik 10 urtetako olako erronka handia. Nik egituko nuke agian talentua lantzea, ez? Azkenean, hezkuntza sistema ziurrenik pixkat egokitu beharra dago gaur egungo beharretara. Lehen Asierrek esan duenaren ildotik, badirudi gazteek beste interes batzu dituztela, STEM karreretako joera ere gutxitzen doa, eta hor ere lan handia egin beharra dago talentu hori, etorkizunean hartu beharko diren erabaki zailen aurrean, pertsona egokiak izan ditzagun gure artean. Nik ere hortik ikusten dut, batetik aipatu dugu hirurok, hemen badaukagu herri hazkunde eredu bat, eta da herri hazkunde eredu sostengarri bat, eta hori egitea lortu dugu, eta herri eredu hazkunde sostengarri horretan dano daukagu parte hartzea, erakundeek, akademiak, enpresek, danon artean egin dugu hori, ez? Eta nik uste hori balorean jarri berreko zerbait dela. Eta esaten dugunean, izan behar gerala, holandu behar dugula, lehiakortasun sostengarri bat, justu hori da, perspektibarekin. Hemengo enpresa ere ez da inoiz izan irabazi azkarreko enpresa. Izan da, errotutako enpresa bat, eta aurrera begiratu duna, eta poliki pausoak ematen joan dena. Eta horrek hazkunde eredu bat dakar bere atzetik, ez? Eta gobernantza eredu bat baita ere dakar bere atzetik. Hemen baita ere aintzindariak izan gera, kooperatibetan aintzindariak izan gera, langilei ere enpresako etekinak ematen da. Nik uste eredu hori indartu behar dugula, eta horre egin behar dugu lana, eta ekintzailetasuna baita ere hortik bideratu behar dugu, eta talentua ere hortara erakarri behar dugu, ez? Dudari gabe. Eta gero, badaude, mundu mailan, oportunidade ezberdinak hor, badaude area handi batzuk hor egon behar gerenak. Batetik, leheno komentatzen nun, datuen gestio guzti hori. Orduan, horri lotuta, kuantum bat Donostira etortzea oso garrantzitsua da. Oraindik ez gara kapaz esateko horrek zer ekarriko digun. Baina, egon da hor apostu publiko-pribatu bat, garbi ikusi duena, eremu horretan apostu bat egin behar dela. Oraindik oso konstienti izan gabe horrek zer ekarriko digun. Baina nik uste aurre ikuspen kapazitatea edukitza oso garrantzitsua dela. Ze gaur egungo munduan ziurgabetasunean jokatzak hori izan nahi du, intuitiboak ere izan behar gera, eta arriskuak ere hor hartu behar ditugu. Eta orduan hori da adibide hon bat. Beste adibide bat, energiari lotuta, energia berriztatzaileen aldeko apostua eta hortara enpresa jarri behar ditugu, eta mundu hortara lotutako enpresai lagundu behar zaie, baina bestetik baita ere, efizientzia energetikoari lotuta dauden bideak ere jorratu behar ditugu. Bakarrik ezingo berriztagarritatik bizi, beste energia tradizionalagoetatik ere bizi beharko gera. Baina horrek ez du izan nahi, orain bezala jarraitu behar dugunik. Hor teknologia jarri behar da bidean, eta hor deskarbonizazio aukerak areagotu behar dira, eta energetikoki efizienteagoak izan behar gera horrek implikatzen duen guztiarekin. Hor baita ere badago beste lanitxo bat garrantzitsua dena. Eta ni pixket horiek ikusten alegindu behar gera. Hemen industriaren barruan sektore nagusinetariko bat automozioa izan da, horrek ze bilaka ere auki dezake aurrera begira, nun egon daitezke aukera berriak, eta gero nazio artean ikusi gure aliatu estrategikoak mundu mailan zein izan daitezken. Eta nik uste hortarako aukerak diplomazia egoki bat bideratuz badauzkagula. Beraz, ni zentzu hortan optimista naiz, beti ere, berdan bezala lankidetzasko esparrua jorratzen baldin baditugu guztien artean. Orain arte asmatu du, eta nik uste dut aurrera begirare asmatzeko gai izango gerela. Ikuspegi optimista behintzat. Hori beti behar da. Hainbeste arrisku eta hainbeste ziurgabetasun behintzat mezu horrekin. Eskerrik asko hiruroi, hona gerturatzeagatik, geratu gara, hainbat norabide estrategikoa, talentua erakartzea, datuen gestioa, kudeak eta hainbat gauza egiteko badagoela. Eta zuei ere, eskerrik asko hona gerturatzeagatik, kontuan eduki, hau 2. jardunaldia izan dela, etekinen 3. jardunaldia, solasaldia, datorren urriaren 22an izango da, Bilbon, eta espero dugu ere han egotea. Eta bukatu aurretik, jakin dezazuela ere bai, orain tartetxo bat izango zuela mokadutxo bat hartzeko, eta agian, hemen luze eta zabal eztabaidatu dugunaren gainean, zertxo bait gehiago ere esateko, hasi que mila esker guztioi eta ondo izan.